batzordak eskatutako agerraldia UEMako udalerrietako osasun zerbitzuari buruzko azterketa aurkezteko. Gurekin ditugu gaur ongi etorriak eta eskerrik asko gurekin egoteagatik Iraitz Lazkano UEMako lehendakaria eta Garikoitz Goikoetxea UEMako teknikaria. Ongi etorriak, eskerrik asko, esan dizuetan bezala. Eta baita ere gurekin dauzkagu Miren Segurola, UEMako koordinatzailea eta Garikoitz Berasaluze, UEMako komunikazio arduraduna, alboko gelan. Beraz, hori izan da, eta agerraldia zuek eskatu zuenez, zuena daitza. Egunon, eta eskerrik asko batzorde honetan azalpenak emateko aukera honengatik. Gehienok ezagutuko duzue UEMA zer dan eta UEMaren jarduna nondik norako dan, baina hasi nahiko nuke interbentzioa UEMaren inguruko azalpentxo batzuk ematen. UEMA erakunde publiko bada, mankomunitate bada, gaur egun Bilabona eta Zizurkil sartu direnez, 80 udalerrik osatzen duena. UEMA sartzeko baldintza, euskararen indizea 70% izatea da, hau da, euskalduna direnak eta ia euskalduna direnak zati bi eginda 70% izatea, eta 30 urte bete berri dituen mankomunitatea da gurea. UEMako udalerriak euskaran arnazguneak eta udalerri euskalduna dira. Euskararen berreskurapenean funtzio oso garrantzitsua jokatzen dute, eta rol hori onartzen dute bai Euskal Herriko administrazio ezberdinek, bai eta soziolinguistika esparruko eragile eta adituek. UEMan helburuak, xedeak hauetxek dira. Batetik, udalerri euskaldunek eta arnazgunek euskararen bizi berritzean daukaten garrantzia aitortzea. Eta bestetik, prozesu hortan, rol hori jokatzeko beharrezkoa dien hizkuntza politikak aurre eramateko tresnak lortu eta baita jartzea ere. UEMak uste du administrazioak eredugarri izan behar duela, eta hortarako bitartekoa jartzen ditu udalen euskalduntzean, baina baita beste administrazioek gurean ematen dituzten zerbitzuetan euskara bermatzeko ere. Hainbat oztopo gainditze bidean. Gaurko agerraldiain justu horretarako da, administrazioek gurean ematen dituzten zerbitzuei buruzkoa. Zehazki, osakidetzak gure udalerrietan ematen duen zerbitzuari buruzkoa. UEMak 2 urtean behin egiten du osakidetzak eta osasun bideak gurean emandako zerbitzuen inguruko jarraipen txostena, iaz egitea tokatezan, baina COVID-an egoera dela eta urtebete atzeratu zaigu azterketa, eta azterketa horrek emandako emaitzen berri ematea da gaurko agerraldi honen helburua. Beraz, azterketaren arduradun izan den Garikoitz Goikoetxea UEMako teknikariari pasatuko diotitza, zehaztasunak eta zuei azaltzeko. Eskerrik asko. Egunon,